Mertxe González del Barco. Skype room virtuala, komikia. Plastika ikus eta ikusentzuneko hezkuntza da arloa. Maila, bigarren maila. Helburua, Skype room honen bitartez, ikasleok komikeren munduari buruzko ezagutza eta sormena lantzea da. Ikasleok, zuek komikeren elementuak, irudia, testuak, dialogak eta bar, modo interaktiboan landuko dituzue. Aldi berean, talde lana eta arazoen konponbideren gaitasunaz garatuz. Zeri buruzko izango da historia? Aurrerantz ezagutu duzue. Ze irakasleok proposatuko dugu misio bat, eta misio hori argitzeko bazaitza bat lortuko duzue, baina hori aurrerantz. Beraz, orain, bagoaz, beraz lanera. Taldeka sortuko ditugu, eta hasiko gara pentsatzen eta ikasten zein den komikeren hizkuntza.